Asun, heldu dira. Hala, guazen. Venga, neska motila, beti berando. Hartu oso beranda? Bai. Seguru, gauza zen hau falta eta beti falta dela, Ja, karri, Hala. sartu kotxien. Bueno, kalderia ebiztuta dago eta badako zu ezer jan oskailua. Ederto. Eta benetan, Eskerrik asko etxizentziar. Eskerrik asko zeueri jatetxin libre moti erren. Bueno. Ia giltzak. Hemen dugu giltza. Ederto, eskerrik asko eta ondo ibili. Ondo zaindu gure etxia gero, Ai, lasai, hemen dugu txakur zain darisa. Venga, ondo ibili, agur. Ali, anima. Ondo pasako da. Agur, bizararte. Bueno, ordu ze, dana erositza. Bai, a una escayora. Da, listo. Vale. Mutilari abixo zeño. Bai, neu ditxo tale. Bueno, ze modelito karri duzu, Ai, que repatxua. Bai, Zuk ekarri oso makillaje. bai, no makillaje zait. Bai. Bai, historia haue egi benetakoa da. Gu nita beste bizakin batera orion ginean, jatetxe baten lanean. Da, alako baten, asteburu baten, bertako joubiak esan gaitxun, begumikin jungo zala familia ze astebura pasaten hortik. Eta ze pentsa genduan, hori etxe ederra ukitza, behin eukiko bajai bat antolatuko bertan. Eta ipita gendu lagunak, mutilak, eta bueno, junginean posik. Eston, esperantzakin, ondo pasateko, eta... Izabez, pan politzak giratu dut. Baitxa zupe, gorri-gorriak. Bai, Neskak, nik ez da sinisten, Gaba libre, eta gane txia izten gaitxue. Ezin jo eskatu gehiago. Gaur, desde luego, aprovechen berdut, aliagaten gogu, zegone modelitu ekarritxa gero. Esposu triunfate gaur, billar, iruro madalena sin falta, Ala, venga. Nene! Fifi da baina. Ze fifi. Ai, ama bitxue. Ala zen, Fifi. Hala dao. Txakurra. Ai, zenteraten da. Zen berdogo, neska. Berriz esango. Zeran esango egizia, beha, zen esu, bihar bari geratzea, nik ez nio bihar bari geratu. Bak isusta ben atragaten ganean, txakurra azuneko. Da zengo. Listo, itxin euri. Idea bat aukat, mesedez konfizan noa. Egon ginean preparaten irurok, ja bai guapa ipinitza, hori dana, ja gauzak eta taraten. Eta derrepente, txakurra urte zan. Untzixa zauan, danazikin, basaz beteta, da horra maitxu zan, jaia euki gendune asmoitzeko horra maitxu zan dana. Larritxuen ginean, izan zen, kriston espektatibak okitzatik kriston gaba pasako, bapatian, eusia bajoia, eusia arguria. Bea geratu zen, jolin kulpable sentute zen, eta egiz esan bida. Nik egizan nahi neban esan. Ze pasazan, txakurra gertu zala, untzi jaila guan. Baina, beste bizak ez egua zan ados. Bai, beak esate ban, egiz esan esango, zer neure txakurrak hil jabela. Baita gero, zerrostikoen monda kanpora, bihar bari geratuko nahi, honek hori zinotein. Orduan zer zan honena, garbitxu, nori bai, garbitxu iratxek nik ez. Nik ez, niri larrezen moten hau, eta ni petene ban, baldetxua preparane ban, da gero berak, kuidauz. Iratxe, ekarri xun Fifi. Zartu bertan barruan. Eta zelan arraizo zabaldu dago kaizolia, are txakurrapa? Nego hori pentsatzen honaz. Zin geixa. Jo, neskak, binekoko zapatua libre. Ja. Da ze, biharretik botako itxue. Zezan olako hori, venga, hartu xue zerbeza batzuk eta anima mesedez, Elena, ke nik morapillo bat daukat hemen. Eta ganera, ez dut abisa bihar Borja kuadriako dana. Bai, egisa da. Bai, no. Abisa. Zenator. Ondo pasateko gabe izan zana, estutasun handidun gaba bat izan zan, nerbizuak, ganera, baina arregla gendu niri bardin zaten,
juergan zeitzia. Eura dira. Ez aurrera bota dabe. Ba, bosta tiro, amezkero aiate onberziria. Hemen datoz. Bai! Etorri, ari, mesedez. A ber, isilik, mesedez, tranquil. Da zu, egon isilik segiarri notzue. Ez dakizu disimulate. Aliate maidate, bea denpora guztin bentanan. Han eguana, antxe, eon, neurari itxoten. Dalako ematen amen datoz. Pentsaten eman bizotzak hautik urten bala. Asu nahi azanian horrengoko nian, sofan onginen, ezekiun bikaratuta, edo ezekiun zerrein bez, zerrezan, torri zan asun, super... Sartu zan asun, ni petzaten eman, Lisa Blaus, 300 hori mon bergetxula. Ekarri ban andariaz. Zara, ni ez dakizu eze pasadan, jasonean listo. Eskak, ederra basada. Eze pasada ba... Fifi, araño nilin zan. Eta enterrain genduan.